Gaude, gaur emateu gozogintza ekarri ditela, Belen Urrutia. Elbeteko posadakua, zer moduz? Ongi, Ondo, ongi. bika, eta posada hori, posadak urte mordua ibiltzen dira, ezta? Noiztik handakazue posada martxan? Berez guk 1997an, hau da, 97an ereki genuen, moldatu genuen, horiek, hori, baserri bat zen, 1804ean erekia, eta urte haietan, hori, Baztango herri guztietan posada bat zegoen. Orduen, hori, orain gaur egun bakarrik badaude gurea, moldatuta dagona, zigan bertze bat ere moldatuta dagona, eta erratzun ere bai. Eta posada hortan, posadan danetik egotea, osea, jun, lasaion, bazkaldu, loin, edo, ze aukera ematen dituzu zuen etxean? Gu moldatu genuen etxea, jatetxea egin genuen beko sorailoan, eta hori izan, hori, bilak dentokian, txerriak dentokian. Ikuiluan dago jatetxea orain. Dago jatetxea orain, bai. Eta gero, lehen sorailuan, ostala txiki bat, 6 gelakoa dugu, bai. Bale, eta leku hauetan, atzedenaz gain, izatezan lekuak elkarrizketak edo auzolaneko gauzak iteko eta bar, ezta? Bai, pensazazu, lehen garaietan ez zirela ostatuak orain bezala, ez jatetxerik ez orden. Herri bakoitzean, hori, egoitza horiek erabiltzen ziren pixka bat, jendea elkartzeko, beren bazkariak egiteko, bilerak edo, bueno, erabaki garrantzitsuak hartzeko, eta horren izan zen, pixka bat hori zen lehen hasieran zuten erabilera. Eta guain erabilera horiek, guain hitzeitea, baina gauza serioa gutxi, o gertatzea guain? Ez, horren gauza bera egiten dugu, guk ere bezeroak hartzen ditugu, eta jatetxean bazkaria otorduak ematen ditugu, eta lehenbiziko sorailoan, atxedena izateko aukera, ere bai. Ona. Eta zein da garaiak onena, zein noiz izatezue, guain dope dao, udan, aste santutan, edo... jendea mugitzen da, hori oporrak duenean, eta orden, orain... Gabonaldian ibiltzea alda hor jendia, oia hotzak gehi egiteu inguru. Baita ere ibiltzen da. Orain txokolatia beroa, txokolatia urtu behar dugu, laranjatzukoan... Dana botako jot, osua? Bai, beharko du, bai. Zuan jarri, laranja eta gero bota... Bai, zuba juan, ez da? Hori da. Lasai. Eta gero txokolatea... Ingoa, ganax bat bezala, no? Ligatu inbiarkoa. Mugitu ez errez dadin, bai, bakizu txokolatea errez... Bikain. Hau, nire kontu, hemen egon naiz moitu gabe. Ongi da. Bueno, eta pentsatzen dut, jateko gozogintza bakarrik ez tezuela eukikoan, ez da? Ez. Denetarik egiten dugu, eta batez ere, probetzen dugu, sasoiko produktuak, ginen, lokalak eta, hurbilekoak erabiltzen dugu, eta, egiten ditugu lehenplatera, bigarnak eta postreak, noski. Eta zen menuen bat, o asteburuko menuak, edo... Badugu, aste tartez menu bat, eguneroko menua, eta baita ere karta, eta normalean asteburutan kartakin mugitzen gara, bai. Eta kartan, badugu plater finko batzuk, baina, mugitzen gara, pizkete sugerentzia bezala edo saiatzen gara sartzen platerak, sasoikoak eta horrela. Eta ze ondo hor bertako ekoizleekin, ze adibidez... Bai, bainera kilometro zero korriente horretan ere sartu ginen pizka bat, slow food ere bai, pizka bat, bertako produktuak, errantuten bezala, sasoikoak eta hurbilekoak pizka bat kaina emateko. Eta gero horrekin batera, udalak, Baztango udalak, zergian alako Baztan proiektu bat ekin zuen, eta hortan, hasieran zen pizka bat, jendeari irakutsi, zenolako produktuak, nola egin produktu horiek, eta ez oizko plater bat prestatu, eta orden, laguntzen du proiektua, egiten dugu hango telebistan, Xaloa telebistan, egiten dugu ere laurrezeta grabatzen ditu. Horregatik netorri zean gaur hemen zatea zein biarreten. Ondo da. Baina, gero egongoa zuen etxeko plateren bat esaten zuna, hau da etxian iriki gendunetik ematen deuna, jendia honen bila etortzea. Bai, bauzkagu zenbait platera olakoak, baina, gehiena eskatzen duena jendea da bertako mamia edo, gu gaztamera erraten diogu. Bai, ardi esnerekin eginda dago, nire etxean ardiak daude, nire nahiak deitzen ditu egunero. Hori bai dela kilometro zero, no? Bertakua. Hori bai dela kilometro zero. Orden, urtean zehar urte guztian izaten dugu, eta gure gaztanberaren o mamiaren bereztasuna da, kizkalia edo erre gustua duena. Kiskilurrina, Kiskilurrina, hori da.
zeuna. hori da. Betu igual alde hortan hori eman da, igual jendiak onarte izu. Nei bakizu ze gertatzen zitaiten, nire jatetxean nire gozo gintzan ditzala eta jartzen un kiskil urriñak inda. Euneko 85 errintzaizu. Nola errintzaizu? Hola dala, eta jendeak ez du zinisten. Eta, bueno, bertako jendea eta hemengo Hurbileko arkidekoa ez dugu batre problemarik ze badakite, baina hori Kataluniak edo Madrildik etortzen badira, esaten diogu, hau errea dago, baina aproposito egin dugu, oza, naita egina dago. Abie jozue hartu baino aurretik, ez da? Bai, eta adibidez, kiskilurrin hori iteko ne ekartezien ja esnia kiskilurrinan tokiakin. Zuk zeitezu, harria bertan sartuta dana? Bai, ni dena prozeso guztia egiten dut, lehen bezala, orain dela urte piloa bezala. Nire amak erakutsi zidan, eta berez gainera nik etxean ez daukat aukera, ez daukat sua ekonomika edo harriak sartzeko, orduen joaten naiz amaren etxera, baserrira, han zura ere berezia da, gaztain zurak erabiltzen ditugu, zen aritza zura erabiltzen badugu, gusto txarra ematen dio esneari. Orduen, gaztain zurakin goritzen dugu harriak. Eta harriak dira, edo aizkora zarrak edo mailuka zarrak, burdinezkoak, edo baita ere erabiltzen dugu harri berezi bat, harri hori da burdin harri edoena izena, eta da harri bat burdina duen. Dakana barrua, no? Minakua, no? Pixua dakan harri horietako. Gorriste eta pixua duena. Orduen, bueno, pues nire ama eta biok, nire amak erakutsi zaten, joaten ginen mendira xareta batekin, eta hori, jendeak uste zuen oino bilera joaten ginela, eta ez harriek bilera joaten ginen. Bai, pixuakin etortzen ginen behiti, gero probatzen ginen, ze badire batzuk antzekoak eta badazpada. Baina danak ez du zapore berdin ematen igual. Hori da, ez, batzuk apurtzen dira, da usten dira, eta orden hori ez dire ona. Balekuak, bale. Orden hori, goritzen dugu harriak zuen, eta behin gori-goriak daudenean, jartzen dugu kaiku batean, zurezku kaiku batean, hortan jarri harriak, eta esnea mota gainetik. Eta bertan bera irekin. Hori da. Eta geho irekin. Harriak beak irekin araztegu esnia, ezta? Hori da, harriakin berakin. Hau, listo dakat. Eta ikustet, zuek etxeko gozogintza, dana zuek etxian indakoa dela, ezta? Bai. Normalian bai, postre gehiago badauzkagu ere bai. Hori, gero prestatuko duguna. Eta baita ere, mamilla, errandugu bezala, flana, gazna tarta, talo dultze batzuk egiten ditut, da krepe batzuk bezala, hartu irina erabiltzen dut bakarrik, eta bertakoa gainera, errotan bertan, Amaiurko errotan bertan egiten duten irina da, eta berarekin ere egiten dut krepe batzuk, eta gero konpota bat ere jogurrarekin, bertako jogurrarekin, eta normalian bertako edo etxeko produktu.